Opa gaizo, bueno, bideo honetan ariketa bate batzeko dugu vektorekin eta landuko dugu batez ere kombinazio lineal kontzeptua. Bueno, Ariketa horretan ematen dizkigut vektore, A bektorea bere koordinatuak bat minus direnak, B bektorea bere koordinatuak bos bi, eta irugarren bektore bat U bektorea eta bere koordinatuak dira minus iru eta Eta eskatzen digutena da U bektorea adiraztea A eta beren kombinazio lineal moduan. Lehenik eta bain, jakin bardugu zer den kombinazio lineala. Bueno, kombinazio lineala honekin adiraziko dugu. Ni vektore bat beste bi vektoren kombinazio lineal bezala adirazin nahi baldin badut horrelako formula orokorra erabili dezaket. Honek adierazten du, u vektorea adieraz dezake dela beste bi vektore beste bi vektoren baturarekin eta vektore bakoitzak biderkatu dezake dela beste eskalar batekin. Beraz, e, eh, bektore hau eta bektore hau norabide berdina ez baldin badituzte, eta hoek biak ez daukaten norabide berdinak, beti egongo daukera M eta N zenbakiak aurkitzeko non hau betetzen den. Bale, beraz, ariketa honetan, esaten baldin badiguta, adirasi behar ditugula, azkenen ari diren askatzen da M eta N koefiziente hauek lortzea. Hauek lortzen baldin baditugu ja, izango dugulako, ba, U, A eta Beren kombinazio lineal bezala adirasita. Bale, zein dugu, ba, berriatziko dugu, ekuasi orokorrau gure kasu partikularrean. Bale, horrela dira zeta, da, u, hau da, a, eta hau da, b, m, eta n koefizientekin biderkatuta. Bale, horrein goratu behar duguna, da, lenik eta behin, ze lan egiten genuen, eskalar bat vektore batekin biderkatzen genuenean. Kasuenetan, egiten dela da, ba, eskalarra sartzen dela bi koordinatuetan, beraz, hau, berriz jazten dugu, minus iru, eta kasu honetan M hau sartzen da bai bat honetan bai minus honetan. Beraz, ikuiko nuke M bider bat M eta minus iru bider M minus 1 M ez da. Eta gauza berdina honekin. N hau sartzen da hemen eta sartzen da hemen, beraz izango genuke bost N eta bi N. Erabile dugu zeran biarkatzen den eskalar bat bektore batekin. Orain, daukagu bektore bat, beste bektore batekin batuta. Orain, gogoratu behar duguna da, ea zelan batzen ziren bi bektore bere koordinatuak dakizkigunean. Kasu honetan, u eta u bektoreak, bueno, u eta u bektoreak, edo zen bi bektore, egin behar duguna da, batu aien lehenengo zagaiak, eta hori izango da, bektore berriaren lehenengo zagaiak, eta berdina bere bigarren zagaiak. Beraz, geratuko da, minus ziru, minus sortzi, Orain, egin behar da, batu lehenengo zagaia, lehenengo zagaiarekin. M gehi bost N hori izango da gure vektore berriaren lehenengo osagaia eta harien batu behar ditugu bere bigarren bi osagaiak minus iru M gehi N Beraz lortu dugu, vektore bat, beste vektore batekin berdintzea Ba bueno, vektore hau izateko, vektore hau azkenan lortu behar duguna da bere lehenengo osagaia minus iru izatea eta bere bigarren osagaia minus sortzi izatea eta hau aireaziko dugu e, ekuazio sistema bat baten bidez. Bueno, eta horrelako e ekuazio sistema batera altzen gara. Non, <coughs> minusiru berdin dudan lehenengo zaiarekin, eta minusortzi berdin dudan vektoreren bigarren zaiarekin. Bueno, hemen daukagu e ekuazio sistema, bi ekuaziorekin, eta ez ezagunak bidira, M eta N. Ba hori lortzeko, askeran egongo duguna da, M askatu, beraz, M izango da, bost, N, parkatu, minus iru, minus bosten, ez da, hori amaterakoan negatibo bihurtzen delako, eta orain m hori sartuko dugu hor. Bueno, ikusten duzuenez, egin dudan da m askatu, m hori sartu dut hemen, minus iru, hau izango litzateke, m, ekuazio horrekin, bueno, gehi, be, gehi bien berdin minus horti ez da, vale, egiten duela minus iru beder minus bostene, horrelateratzen ateratzen da, bueno, azkenean jarratxe dituzue pausuak, eta azkenean iltzen honetara, bat, batzen ditugu n dituztenak hemen amazazpi n, besteak bestaldera minus azpi, azkatzen dugu ze izago da minus azpi, amazazpi, zati amazazpi, beraz, n minus bat. Minus bat hori ordezkatzen baldin badut, hemen, lortuko dugula da minus bat bider minus bost, bost, ken iru, bi, beraz, dakigu, M izango dela B. Bale, bazkenean ja lortu ditugu bi koefizienteak. Hori, azkena esan nahi du, bueno, gure kasunetan, adieraz dezakegula, horrela gure kombinazio lineala. Bueno, bau izango ditateke, lortu dugu U vektorea, adieraztea A eta beren kombinazio lineal bezala. Non koefizienteak lortu ditugun Aren koefizientea B D, Bida, eta beren koefizientea minus bat, beraz ja, lortu dugu eskatzen digutena. Bueno, ariketaren hasieran esan dugu, kombinazio lineala egin dezakegula A eta B vektoreak berdinak edo norabide berdinak ez dutenean. Zer esan nahi du norabide berdina izatea? Bueno, ni bandin badaukat vektore bat, vale? edo zein vektore, norabide berdina izatea, azkenean esan nahi du lerro le zuzen honetan jausten den beste bektore bat izatea, ezta? Honek daukan hori bide berdina, honek daukan hori berdina, bueno, oie guztiak, ezta? Ikusten baldin bau zuen, hau guztiak aien artean paraleloak dira, paraleloak dira. Eta, nola dira dezakegu paralelotasun hori koordenatuak erabiliz. Ba, bueno, horrela dira ziko dugu. Bi bektore izango dira paraleloak, bata, aire baldin badugu, bestea, koefiziente eskalar batekin biderkatuta. Badoguk, hau lortzen badin badugu, koefiziente hau edonolako izan daiteke, positiboa, negatiboa, amartarra, osoa, denetarik, balio du. Bueno, aukera baldin badago, k bat aukeratzeko non u, V behera eta horrela direz daiteken, edo beste bi vektorekin, a eta b orain ikusiko dugu mesala, horrek adierazten du bi hauek paraleloak dira. Ez baldin badago aukera, ba ez dira paraleloak izango. Orduan, fijatzen badien bagara a eta b. A eta b. Azkenean, idazten dugu. Bat, minusiru, berdin, konstante bat bider post bi. Ez Bale. Honek, emoten diguna da, <coughs> bat minus iru berdin bost k eta bi k. Beraz, hemen dik estatzen duguna, alde batetik bost k izan beharko litzatekela bat, eta bestetik bi k izan behar litzatekela minus iru. Hortik, atartzen dugu k izan behar dela, bat zati bost ez da, bai. Eta hemen k Izan behar dela, minus iru satibi. Kusten dugunez, k, bi balio ezberdin ematen ditugu, digute. Beraz, ezin eskoa da, k bat aukeratzea, semaki bakar bat, sinekin biderkatzerakoan, ba bueno, hauek paraleloak emoten duen. Aukera baldin badago, horrek egin nahi du, ba, paralelo direla. Adi bedal jarriko dizuet. Ba, baldin badaukagu, bektore bat dela. Bat minus iru. Eta bestore, bektore bat dela bi minus zei, argikusiko hau dela bi aldiz bat minus iru. Bi vektore hauek, azkenean, bat horrelako baldin bada da, bat alde batera, eta iru bera, horrelako bat baldin bada, ba beste izango ditzateke, honen bikoitza, bi vektore hauek paraleloak dira, nora bide berdinekoak, eta diraz daiteke bata bestearen bezala bider koeficiente bat. Bale, hementik, jakin barruzuna da, paralelotasuna, onera adierazten dela, bale? Bi vektore paralelo, bata, bestea bider, koeficiente eskalar bat bezala adierazia aldenean. Eta kombinazio lineal egiten dugunean, eskatzen den, balintza bakarra da A, eta B, ezin daitezkela bi vektore paralelo izan. Ze bi vektore paralelo baldin badira, ezin dezakegu horrelako bi koeficienteak bilatu. Aurreko ariketan, oza, orain txebertan egin dugun ariketan, ikusi dugu, Bi koeficiente lortu ditugula zergaitik A eta B ez direlako paraleloak. A eta B paralelo izanik, E eta N ez genituzke lortuko.